Urtea zeharreko 11. domeki honetan, Jesusek erreinua iragarten dau. Jangoikoaren erreinua izango da Jesusen predikoaren oinarria. Baina ez Jesusen garaikideek itxaroten eben erreinua. Gaurko evangelioan egertzen diran parabola biek, egertzen duzko erreinuaren benetako izaera. Erreinu hori, eta pertsonen egintzaren ondorio izan be, erreinua jangoikoain hasi eta ekintzaren frutu da. Gure aita errezatzen egiten dugun lez, erreinuaren etorrera eskatu genke. Jangoikoa gau eta gunez, irrikatu, bilatu egin behar dugu. Bere etorreren alde borrokatu, geure burua prestatu. Egin behar dugu, eta beti prestegon, erreinuko herritari izateko. Baina ezin dugu bakarrik egin, bakarrik gure indarrez baliatuz. Eta ezin dugu erreinuaren agerpena eragin, edo atzeratu, edo bizkortu, edo galarazo. Evangelioan entzun dugunez jangoikoaren grazia, eta borondatez hasiko da, hasia edatuko da. Erreinu bat batean etorriko da gure artean, eskain egiten jakun ondasuna da. Erreinu hau jangoikoak dinoskun lez gure artean dago. Jangoikoen atzamarraz deabroak kanporatzen badoadaz. Orduan jangoikoaren erreinua iritsi da zuen gana. Esaten dago Jesusek, munduko inguru barrak ikusita zalantzan jartzen badugu be, erreinuaren presentzia. Posiblete da jangoikoaren erreinua bidegabekeriaz, atzekabez ahaltzuen gehiekeriaz, gozeaz eta miseriaz beteta dagoan mundua agertzea. Erreinua gure artean da. Inguru abar negargarri borretan txiki agertzen darako. Asirik txikiena dan, ziapen alea bazain txiki. Olako da jangoikoaren erreinua. Itxura ziapealea bezalakoa da. Ez gauza txikia baina bere barruan daza jainkoaren ahalmen guztie. Hasia erneten danean, barruan daroan bizi guztia agertu, eta barruko indarraz hasi egiten da. Adarretan txoriak hartzen dituan zuaitz mardul egiteraino hasi be. Gauza bera gertatzen da, jangoikoaren erreinuagaz be. Ez gauza izatetik jangoikoaren indarraz guztiz edatzen da. Nekazarien eroapena beraz erreinuko biztanleok nekazarien eroapena izan behar dugu. Eta erreinuari hasten itzi behar deutzagu. Jangoikoaren grazia eta almenetik datorrela jakinda. Baina eroapenak ez gaitu geldotasunera eroan behar. Adierantziz, bihotz barritu egin behar dugu. Eta fede biziz jokatu, maitasuna. Zoriontasunaren egitaragua munduan betetzen saiatzeko. Holan lagunduko dugu geuk be erreinua gure zabalean. Hoi jainko, zugan itxaroten da benen indarra. Entzun bihotzonez gure otoitza. Eta zubarik, gizakiaren makaltasuna ez da nezezertarako gai. Moiguzu beti zure graziaren laguntza. Zure aginduak betez. Zure txat atseengarri izan gaitezan, gozoz eta egitez. Domekaretan gogorazoten duzku jauna dala, bertan itxaroten da benen indarra. Beraz, jainkoa kontasunez aditzen dauz, aurkezten dutzagu otoitz guztiak. Baina egiazko fedez eta gure bihotxan barrenetik egin behar dugu. Hori baldintza da gure otoitza egiazko izan dadin. Gure otoitzagaz argi geratzen dan beste gauza bat. Geure buruari Kristina deitzen deutxaz uzenen oskortasuna da. Horrezagatik, jangonkoren graziarik barik ezin dugu ezer egin. Funtsezkoa da. Gure bizitzan grazia hori. Jangoikoaren legiaren aginduak praktikan jarri ahal izateko, eta gure bizitza pentsamentuz, desideraz, jardueraz, ekintzez jangoikoagaz alkartzeko leku izateko. Hoi jainko, orain eskaintzen deutzugu zano doaietan, bizitzonetarako janari eta bizi barriaren sakramentua emoten deutzasuz gizadeari, bere izaera bikotzerako. Egizu gure gorputzari makez daitezela inoiz ere, laguntza horrek barik geratu. Oparien gaineko otoitzean, gutako bakotzak aurkeztuko doaienin, baldintza bikotzaz berba egiten hasi ginen.
bizitzaretako heliko durarako izango zen materiala eta lehenengoa. Eta sakramentuak gugan egiten daben barrikuntzaz berba egingo duzkun bigarrena. Jaungoikoaren ontasunak ez deigun falta. Graziaren laguntzarik, gure munduaren zehar ibilte honetan, gure gorputz eta gure espiritua, Jainko berpiztuaren lekuko izan daitezan. Miragarria da berak pasko misterioaz egiten duzkun hau. Pekatuaren dereitxaren menpean bizi ginenok, bere ospederrera deitu gaitu, eta orain hau dugu izena. Jatorria aukeratu, erregeta bade, nazio santu eta zeuretzat eskuratutako herri. Holan, iunpetatik zeure argik zoragarrira deitu gaituzunok, zure gintza harrigarriak non nahi zabaldu daiguzan. Profesionetan, salvazioen historiaren laburtu dat aurkitzen dugu. Azera gogotzen dau, pasko misterioan egiten dela, gizateriaren salvazioaren obra zoragarri guztiek. Bekatutik eta eriotxatik jangoikoaren seme eta laba izatearen kategoria taratie eta eroatea. Aukeratutako leinu gara. Bateoren bidez bizi behar dagoala bere errege apaizgoak. Kristoren gorpuzteko kide bihurtzen gaituenak. Edo, prefazioan dinoen lez, nazio santu. Jainkoak erosi dauz bere jaubetzako herri bihurtu gaitu. Iluntu zenatuek argira pasatzeko eta jaunaren mirariaren lekuko eta bozera hori izateko. Jauna, hartu dugun sakramentoak fedonok zugaz bat garala dierazoten daban lez, egin da egiara izaren batasuna. Eukaristia maitzeko, jangoikoarekin dugun batasuna aitortzen dugu. Egin behar dugun sakramentu gadatik hau da. Jangoikoaren presentzaren bizitza aurratzen daben, bere gorputzaren eta doraren harrera. Batasunan eredu hori, eleiza ere deitua dagoana.